Hemen mainguru honetarako Joan Mari Larrarte berria taldeko kidea dugu, Kodesintaxeko Eneko Astigarraga, Aktineko Unai Bilbao, eta Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskarako zuzendaria Zigor Etxeburua. Beraiek lauak jarri nahi ditugu eztabaidan, baina zalantzarik gabe zuek ere baduzue galderarik egiteko aukera, eta gainera etzazue bukaerara itxoin. Hau da, galdera nahi baldin baduzue, jaso besoa, mikrofonoa pasako dizuegu, eta denen artean saiatuko gera mainguru hau egiten. Besterik gabe eta jakin dezazuen, enpresarean antolatzen ari garenok oso harro gaudelako, streaming bidez 1500 pertsona izan ditugula jarraitzen, eta beraiei ere presio pixka bat sartzeko unionetan ere sareko harrera oso beroa ari dela izaten, esan diaten Nueva Zelandatik ere konektatu zaizkigula, beraz, danak oso harro gaude, zuen intereserako izateaz gain, badirudi munduan ere interesekoa dela gai hau. Hasi egingo gara. Eta lehenengo galdera botako dizuet, zergatik dira beharrezkoak era honetako erakusleihoak, euskara eta enpresa batzen duten erakusleiho hauek? Hau, ondo ez? Egunon, ni hasiko naiz orduan. Nahi iruditzen zait oso garrantzitsua da olako ekimen bat itea. Batez ere, euskaraz lan egiten duen jende asko gaudelako eta elkar ezagutzen ez deulako. Eta olako ekimenak oso ondo etortzen dira jende berria ezagutzeko eta proiektuak igual ateatzeko, ze askotan osatu gaitezke bata besteakin eta proiektu berriak eta daitezke orduan olako gauzak oso ondo daude eta urtero egiten dian. Eta berarekin jarraitutan erantziko nuke, azkenian balio erantzi bat ematen ari gala enpresari, ez? Enpresari, gure zerbitzuei, gure eskaintzari, eta hori bera erakusteko, segurazki hemen gaudenok gehiena gea, euskaraz lanean ari garen eta euskarazko zerbitzuak ematen ditugun enpresa eta elkarte erakundetakoak, segurazki urrango urrats bat egin beharko nuke, gainentzeko guztia hori, honen berri emateko eta honen ze izateko, ez? Baina, hau basiera bada, beraz, uste garrantzia hor dagoela batez ere, elkarra esagutzean eta hori komunikatzeko gaitasun izatean. Nik egituko nuke, gu behintzat hartzen dugula akuilu bezala, ez? Askotan jaten zara balako mintegi jardunetara eta pixkat pila kargatuta ateratzen zara, ez? Behintzat horretarako ere balio du. Eta gero, ez dakit gure marketingeko gizonak esaten du merkatuak elkarrizketa direla. Eta, hau benetako elkarrizketa egiteko aukera behintzat bada, ez? Eta hortik sortzen dira proiektuak eta orduan, nik ere ikusten dut ondo, ez da? Gure ikuspegitik, instituzioaren ikuspegitik, nahitaezkoa zen horrelako gune bat sortzia, ez da? Euskararen normalizazioa, arlor sozioekonomikoan ez da gaur egungo gaia, aspaldi ari da Euskal Herrian bide hori jorratzen, asko zarete hortan ari zaretenak, 20 urtetik gora badira, esperientziak hasi zirenak bide horretan, eta kontua hau bisibilizatu behar dela, ez? Gure intentzioa hasieratik izan da alor sozioekonomikoai bultzada ematea, eta alor sozioekonomikoan Euskararen garapenari bultzada ematea, bestela ere, baina. Eta edonola ere, nola bultzatu, bisibilizatuz, kontaktuan jarriz, ze tristea da, baina askotan ematen du Euskaldunon bizipenak, Euskaldunon lana, Euskaraz bizitzeko egiten dugun alegina, isilpean pasatzen dela, ez? Eta, hori ikusgarri egin behar da, ikusgarri, ze Euskaldunon artean askok ere elkarre, eta ze esanik ez arlo hauetan ez dugu elkarre ezagutzen, baina ze esanik ez erdal munduetan, ez da? Beraz, gure ikuspegirako nahitaezkoa da estatus egoki bat ematea honi ere, lan honi ere, eta guk klabea ikusten dugu eta hau laguntzea nahitaezkoa. Zeintzuk dira gaurrengo merkatuan euskarak ematen dituen balio erantzi horiek? Nik uste, honek zerbait normala izan beharko luke, eta anormaltasun baten barruan egia guztio egiten, ez? Suposatzea, bi hizkuntza dauden herri batean gaudela, herri horretan gaina
gehienak monolingua direneak izaten diau esaten dutenak, baina elebitasunaren alde dago gehiengoa, eta gero, jende gehienari astu egiten zaio, hori gauzatu alizateko, euskaraz zein gazteleraz edo frantsesez zerbitzuak ematea ezinbestekoa dela, ez? Nik uste, euskaraz lanean ari garenok hori ematen dugula beste, normaltasun hori. Hau da esaten nahi geana da, herri batean bi hizkuntza baldin badaude, bi horietan lan egiteko gaitasun izan behar dela. Eozin ere mutan lanean arita ere. Eta hori da, seguraski daukagun abantaileik handiena ere, berez herri honetan euskararen normalizazioan urrats sendoak ematen baldin badira urren urteetan. Hau da, bide horretan, beste batzuek baino, egokiago prestatuta gaude, horri behar bezala erantzuteko. Eta nik uste hori da aprobetxatu behar duna. Hori da aprobetxatu behar duna gure balioidekin, baina eraberean hori da behartu behar duna, edo alegindu behar duna lortzen. Benetan, euskarazko zerbitzu hori beharrezko izatea. Eta batez ere, nik uste euskara zerbitzua eman da gertutasuna ere ematen duzu, ez? Hori da balio erantzitako bat, niretzat askotan jendeak bere ama hizkuntzean nahi du zerbitzu bat ere eduki eta aukera eman bartzaio baita ere euskara ziteko, ez? Horrek gertutasun bat ematen du eta nik uste hori oso nadala bezeroarentzat. Nik uste dut zuek bion kasuan, gainera kodesintax eta aktiden kasuan, zein izan da zuentzako zuen proiektua euskarari esker edo euskararekin aurrera atera dan proiektu bat? Berria taldean arruntagoa iruditzen zait, ez dakit beti hala ezagutu zaituztegulako, baina zuek bietan egiten duzue, Foru Aldundia instituzio moduan gero galdetuko diogu, baina zuen kasuan zein izan da proiektu hori? Bai, bueno, gu berez euskalduna gea denak enpresan, eta guk ez genuen planteatu euskeraz edo erderazin, edo ez genuen aukeratu gu jabagenekin euskeraz ingo genula, edo erderaz bai, eta bueno, badaude proiektu asko, adibidez, bertsolari elkarteak egin genituen proiektuak, euskeragatik batez ere nik uste sartuko zinala, ez, horregatik. Eta, bueno, baita ere, gure bezeroen 70% inguru euskalduna da, eta euskara ziten du zerbitzua, orduan, ezin dut proiektu bat erabakiz, ze asko dira egiten ditu proiektuak, eta denak gehienak euskaraz dira. Gurean, ze balio erantzi ematen dion euskerak, ez gure enpresari o gure lanari epatu duzu, eta gure kasuan bentsat ezagit berezia den, esan duzu, informatika lan egiten dugu, informatika munduan, internet munduan, ez da eremu zabala da, eta software librearekin. Eta nik uste euskeraz egin ditugun proiektuak eman dizkigutela aukerak kanporatzeko ere. Adibidez, zenbait proiektu egin dituguna guk euskal komunitatea begira, blogak, UMA proiektua eta bar, lehendabizi egin dugu euskaraz eta euskarari begira, euskal komunitatea begira, baina eman digute aukera baita ere kanporatzeko. Eta, pixkat aipatu da, languneko ordezkaria egon da, eta ematen digu enpresei, batez ere, software libreak ematen duen abantailekin, ikustea gure aplikazio batzuk, gure produktu batzuk, galesez, rusos, alemanez, frantzieraz, eta bar. Eta izan dira, hasieran produktu batzuk pentsatuta gure komunitatearentzat, ez? Aipatu bloga.com o UMAP azken produktua, pentsatzen ari garena ateratzea bose hizkuntzatan, eta, euskerak egitea, eman digu abantail hori, azera, merkatu bat zegoen, horretara zuzendu gara, eta horrek zabaldu indigu bateak, beste hizkuntza minoritzatu batzuen interesa sortu dute, adibidez galezain kasua, eta hizkuntza nagusietan ere balio izan dute, erabili izan dira. Ez dugu larregi errentabilizatu hori da gure erronka, ez, orain, software librezetarakoan jendeak hartzen du eta erabiltzen du, baina, bueno, eta orduan, konplexatasun hori balio izan dugu beste kanporatzeko. Ni balio erantziaren ikuspegi hortan, igual gure kasuan, aipatuko nuke etxe barrua, ez da? Eta uste dut enpresetan berdin gertatzen dela, ez? Azkenian, konturatu gara, guk esplizitatu indegunean, nabarmen nahi degula, euskaraz lan egiteko urratsak indartu nahi ditugula, eta bide hori urratzen hasi garenean,
ikusi dugu langileen artean konplizidadea handia konplizidade sortu direla, ez? Nolabait, euskaraz, beren lana euskaraz ere egin nahi dutenak horren zain ere bazirela, ez? Nolabait, beraz esan nahi dut euskarak badula beste balio hori, nolabait, atxikimendu hori langilearena eta izan enpresarekiko, proiektuarekiko edo indartuago edo elkartuago egotia ekarri dezakeena, ez? Zure ama hizkuntzan edo zure lurraldeko hizkuntzan lan egitea baldin badezu eta horrek ere lasaitasuna ekartzen baizu, erosoago sentitzen zarelako eta bar, nik uste hori ere balio importantea dela kontuan hartu behar dana, ez? Kanpora behira zesanik ez, nik uste zerbitzuen alorrian, batez ere jakina Euskal Herrian ari garenean lan egiten, kontuan hartu behar dugu euskararen ezagutza handitzen ari dela, ez? Badakigu erabilera ez dijola neurri berean, eta ezagutza, ere hor esan genezake agian kalitatean ez dela behar bestekoa, tira, baina ezagutzak gora egin duela, uste dut, denok ere onartzen dugula, ez? Hor ere merkatu bat zabaltzen ari da, esan nahi, hori ere atenditu dezakegun, tarte bat da, jende tarte bat, eta nik uste hori ere enpresa asko oraindikan ez dutela, ez diela nahikoa jabetzen horretaz, ez? Uste alegin hau gaurkoa eta egin daitezkeen guztiak ez diela soberan izango jendea ohartzeko, enpresariak batez ere ohartzeko, zerbitzu horiek ere eskaintzeko aukera eta beharra dagoela, ez? Eta hori da balio bat, eta helarazi behar zaiena, behaiek konsideratu ahal izateko, balio gisa, ez dakit, asmatu behar ditugu moduak ikustarazteko, ez da. Zer behar dugu euskarazko merkatu sendo bat osatzeko? Ni oaintxe esaten nahi nintzena, nik uste batez ere behar da instituzioek adibidez bide egitea, ez? Esaten ziguten Katalunian oso nabarmena izan dela hizkuntzaren merkatu instituzionala izan dela, nolait instituzioek bultzatutako edo eragindako merkatu bat, ez? Esan nahi da, herritarren artean katalanaren ezagutza handia da, atxekimendua beste kontu bat da, baina nolait jendeak ulertzen du, nola instituzioek bultzatzen duten eta instituzioetan barneratuta dago nau, normaltzat edo, ez da egit, ingelesa jakin beharko luketen bezala, ez? Esan nahi, gure funtzioa adibidez kasu honetan oso garrantzitsua dela instituzioena, bai neurriak hartuz dagozkion neurriak traktore lan egin dezakegula, eta beraz, merkatu bat sortu edo eragin dezakegula merkatua, ez da. Eta merkatu hori nolako izango litzake zuen laguntzari gabe? Hau da, erakundek lagunduko ez palute, posible izango litzake euskarazko merkatu bat sortzea? Nahi bai iruditzen zait, baina instituzioak bakarrik ez. Nik uste jendeak ere euskaraz bizi nahi badu, euskaraz lan egin dezake, eta euskara ere balio du lan egiteko, eta proiektuak egin daitez euskaraz, eta nik uste Euskal Herrian gainera jende asko daola euskaraz lan egiten duna, eta denon artean seguro badazkagula elkarlana sustatzea, eta gauza berrik ateratzea. Orduan, normala izango bazan euskaraz lan egitea, askoz sendoagoak izango ginen, eta askoz hobeto egongo zen, askoz merkatu gehiago egongo zen. Nik uste instituzioen laguntza oso ondo dago, beharrezkoa da, eta jende asko laguntzen dio, baina baita ere gure aldetik baita jarri behar dugu, eta euskarazin behar dugu baita gauzak. Ni laguntzaz arago noa, laguntzak ohituta gaude hortan, baina adibidez oso azken garaian asko ari gara hitz egiten, bereziki atzo, baina kontratazio politikaren inguruan instituzioek hartu behar ditugun erabakiak funtsezkoak dira. Zenet, gu aldundian sartu ginean topatu genuen legedi bat agintzen zuena kontratazioan
konsideratu inbertzela euskara gaztelania bezala. Enpresa zerbitzu emailei zegokienean, ezta? Hori ez da aplikatu. Edo aplikatu bada oso maila apalean. Zenet, horiek dira hartu behar dian neurriak, azkenean instituzio batek komunerako papera behar badu kontratatu, eskatuko dio enpresa horri fakturak euskaraz bialtzeko. Eta tontakeria dirudi, baina horrek dakarren aldaketa oso handia da. Gu bide horretan indartzen ari gara, eta jakina pentsatu behar da, inertziak handiak direla, eta urratsak ematen ari gara. Atzo komentatzen genuen, badago kontratazio zentrala deitzen dena, Gipuzkoan sortu zuen, aurreko gobernuaren garaian sortu zen, udalak eta aldundiak elkarrekin kontratatzeko hainbat zerbitzu merkeago ateratze aldera, gauzadian bezala. Horra adibidez, hizkuntza irizpideak ezartzia, klabea da. Guk bezalak kontratu hori egingo dute, ez dakit zenbat udalek, eta beraz, zerbitzu horiek direnak, fotokopiagailuak badira, fotokopiagailuetako pantailetan euskarak agertu beharko du. Hori guk adibidez, foru dekretuan ezarrita daukagu. Bilazazu aldundian, ia nun dagoen fotokopiagailua daukana pantailan hizkuntza euskara. Orain, badakit, aldaketa hori egingo da. Baina, esanet, hori bideratu, eragin dezakegu instituzioek. Gero, azkenean, zerbitzu hori ematen duen enpresak, guretzat bezala eukiko du, zuentzat eta gainerako herritar guztientzat prest zerbitzu hori. Alde hortatik, ni laguntzarena, baina eragiletza nahi nuen gehiago indartu ez. Juan-Mari? Nik uste, kontuan izan behar dela, guztiak kokatu behar dela hizkuntz normalizazioaren eremuaren barruan. Azken batean, egiten ditugun urrats guztiako horren barruan kokatzen dira. Orduan, euskararen normalizazioan egin dian urrats gehienak eta sortu dian ekimen gehienak ekimen sozialak izan dira. Herri ekimenetik sortutako mugimenduak, sortutako aleginak bideratu dira. Baina badakigu, euskararen normalizazioa ezin dela etorri bakarrik hortik. Hau da, ezinbestekoa da hori uztartzea erabaki politikoekin, nola bete esateko. Orduan, hor uztartzen da nik uste, ezinbestekoa da planteatza, ekimen sozialak bide bat egin dezake, bide luzea eta handia egin dezake, hori demostratu dugu, baina horrek sapai bat izango du. Sapai bat izango du, nun eta ez diren, behar diren erabakiak hartzen. Eta nik uste, zentzu horretan, zigorrak aipatzen zituen erabakiak ezinbestekoa direla, horiek direlako benetan eragileak hemendik aurrera. Hau da, gauzak egin daitezkela demostratu da. Eta hori, eguneroko jardueran gauzatu dugu. Oain hori multiplikatu egin behar dugu. Eta multiplikatzeko erabakiak hartu behar dira. Erabaki batzuk ez badira hartzen, batzuk ez direlako inoiz mugituko. Orduan, eragiletza hori, uste, momentu honetan dela, gauzek importanteena. Euskal gintzaren inguruan dabiltzan eta aigean azkain, gainontzeko enpresa guztiak ere, eraman behar dituelako parametro beretara. Bezein enpresetan normala baldin bada, Txinarekin lan egitea eta Txinara egokitutako hizkuntz irizpideak lanean izatea, bai makinaria osatzen dutenean eta haren instrukzioak egiterakoan edo baita fakturak egiterakoan, Euskal Herrian baldin bagaude, nola ez gea egongo egokituta Euskaldunek eskatzen dituzten erako. Eta hori, enpresa guztiek egin dute bide hori hemen nazioarterakotzeko. Etxerak gaitezen behintzat, horrengoan, etxerarako egokitu gaitezen, eta esatu dezagun. Baina bide horretan, eruditzen zait, instituzioek egin dezaketen lagina sekulakoa dela. Eta horregatik, uste bere garaian adibidez, atzera pauso bezala eman genuen, etiketa jaren gaian eta euskara zigortzaren kontra hartu zian aurre Jaurlaritzan. Uste, legeak eta arauak momentu honetan ezinbestekoak dira, benetan urteetan egindan urratsa eta eman diren pauso horiek indartuko baditugu eta zabalduko baditugu. Gitzarren, kontutan izan behar da, edozein ekonomian, ez bakarrik Euskal Herrikoan, Espainiakoan, Europakoan, sektore publikoa dela eren bat, eguneko 33, bataz beste, batzutan gehiago izango da, beste batzutan, orduan, kontratatzaile bezala ere, kontratuen eguneko 33, gutxi gora bera, sektore publikotik datoz. Udalak, foru aldundiak, Jaurlaritzak, baita ere soziade publika guztiak, direla, hauen menpe daudena.
Beraz, ekonomiaren eren bat hortik dago. Eta horretaz aparte, kontratatzaile traktorea da. Atzo arainun irakortzen nuen, ja ez euskararen ikuspuntutik, baizik eta berrikuntza eta garapen ikuspuntutik, sortzaile bati, produktu berri bati, duen ekintzaile bati, gauza garrantzitsu badala, administrazio publikoa, sektore publikoa, lehen bezeroa izatea. Are gehiago, kontutan izan da, legedia, normalizazio beharra eta euskararen munduan. Baina ez bakarrik euskararen munduan, komuneko papera aipatu da, fotokopiagailuak eta horren bataz beste oroar, sektore publikoak eren baten kontratazioa du. Nik uste argi dagoela hemen gaur... Garrantzitsua da, eta nik uste hemen gaur izan ditugun hitzaldi guztietan zehar oso argi gelditu dela euskaraz gure produktuak eta zerbitzuak eskaintzeko gai garela, baina baldago nahikoa eskaririk. Bueno, guain krisiakin gutxigo, ez, ematen. Baina, bueno, badago jendea gauzakin nahi dituna, eta produktuak eta nahi dituna, eta euskaraz eta nahi dituna. Orduan, igual pixkat gehiago beratu behar da, igual subentzioen bidez, igual dirua lortu behar da, eta holako gauzekin, ez? Baina, bueno, badago jendea gauzakin nahi dituna, orduan. Baina orduan berriz ere jotzen dugu erakundeen babesera. Bai, batzuk gu konkretuki ez dugu inoiz jaso diru laguntza bat euskaragatik. Baina, gure bezeroak, bai, orduan, igual indirektoki baldin bada ere, bai laguntza. Eskari egin zuzenean. Bai, igual, da momentua eskatzeko. Ez, diru laguntzak ondo etortzen dira, nik ez dut ukatuko, baina, nik uste badala, jendea guendik gauzakin nahi dituna, eta zerbitzua euskaraz jaso nahi duna, jende asko dago, ez? Orduan, aprobetxatu beharko dugu gauza bada. Gero, igual zuk zabalago planteatzen zenun, igual herritarren ikuspegitik ere, ez dakit dagon ohiturarik zerbitzuak euskaraz jasotzeko. Hombre, egoera anormalean bizi gara, hizkuntzaren egoera ez da normala. Bestela, ez ginak igual gaur hemen egongo, ez da. Hau, promozio lan hau, sustapen lan hau egin behar badugu, hain zuzen ere, jende askorentzat euskaraz bizitzea, euskaraz lan egitea arrotza delako da, ez? Zuzene, atzoko izan dugun presentatu ditugu, indako lanen emaitza eta bar, eta beste gauzen artean aipatu dugu, enpresa baten bat, lizitazio batetik kanpo geratuela, bere langile eskatzen zen euskara gaitasuna zeukitzeagatik langileen artean. Eta gero, edabide ekonomia arloko, edabide batek, ontaz hitz egitean, esaten zian, ikusten nion, zalantza, nire azalpenak entzun da eta esaten nion, baina etzaizun normala iruditzen bizkuntza ofizialak dira, zerbitzu hori euskaraz eman behar izatea eta esaten zian. Hombre, behak ulertzen zula, igual, interneteko kazetaguneetarako edo baietz, baina obra publiko baterako ez zuela ikusten, ez? Bueno, hori da, mentalidade hori daukagu, ziaro errotuta, ez da, esan nahi dut. Euskara, horrek kazetagunea aipatu zuen, baina oroar eukiko dugu buruan, euskara dela kulturgai bat, ez? Kulturgai bat, eta kulturari lotua, eta liburuak, eta hezkuntza, eta gazteak, eta horraino, ez? Oraindik nik uste dut, ez degula nahikoa ondo zabaldu herritarren artean, euskaraz bizitzea dela, euskaraz, hori, dano dakiguna, ez da? Gauza guztiak euskaraz egin alizatea, eta zesanik ez zerbitzuak, euskaraz zerbitzuak ematea, ez da? Orduan nik uste didaktika lan bat hor egiteko daukagula esplikazioak urte askotako zera izan da, beste ikuspegi bat jaso dugu, ez? Bizi izan du gara gaztelaniaz edo frantsesez, eta orduan ez dugu ikusten oraindikan logikoa euskara egotia edo kontrol numeriko batean edo faktura batean iturginarena. Ez dugu oraindik logikoa ikusten, eta are gehiago, igual logiko ikusten badago ere, erreparo ematen digu iturginari eskatzea faktura euskaraz. Zana konforme zaudete? Bueno, nik badirudi kanpora botatzen ari garela, kanpora,
kanpoko faktorei errua, eta igual guk ere hartu behar dugu erronka, agian euskeraz lan egiten dugunok kalitate hobeko zerbitzuak eta produktuak egiten baditugu, hor aurreatu ingo garela eta eskaintza hori, eskaera, handitu ingo dela, herritarren eskaera, ez lehen hitz egin dugu pixkat sektore publikoarena, eta sektore pribatua, bestelako enpresak eta herritarrak azkenean aukeratu behar dutenean produktu baten o enpresa baten euskeraz bizi dena o euskeraz dagoen, etiketatuta dagoen produktu baten aurrean, kalitate hobekoa baldin bada produktu hori, ez du izango zalantzarik. Aldiz, hartu behar badu, euskeraz dagoelako kalitate txarrekoa izan eta euskeraz dagoelako hartu behar badu militantziagatik, zaildu egiten dugu aukerak eta hori, ez? Orduan, guri ere pixka bat, gure lepoaren gainean lanak botatzearen kalitatez egin behar dugula egitekoa. Uste etor garrantzitsua dena, azteko, erantzuna segurazki da, ez dagoela merkaturik gaur egun, Osea, merkatu errealik ez dago horretarako, baina horretarako arrazoi asko daude gaina. Bata da, oendik zenbat jende dago euskaldundu behar herri honetan, benetan horrelako kontzientzia bat zabaldu alizateko eta iristeko. Ez dago horretan, baina euskal kultur konsumoan ere, behira nun gauden erdal kultur konsumotik, hemen bertan. Edo antzerki bat euskaraz programatzen denean, edo erdaraz programatzen denean, ea zenbateko ikusleko purua dauden. Osea, errealitatea bada eta evidentzia bada. Hor, eragiten du neurre handi batean nik uste dut, oraindik herri honetan euskaldundu gabeko kopuru handi bat dagoela, eta hori, askotan astu egiten zaigu, zeten juntokea erabilerara eta ez dakiz zer, baina oraindik herri honetan oraindik euskaraz ez dakien jende asko dago, eta horri konponbide azkar bat ematzen etzaidon bitartean gainentzoko arloetan urratsak aurre egitea oso zaila da. Eta beste batetik, nolapait eskaintza hunditzen ere jun behar da, esan nahi dut. Nik jote baldin manaiz zerbitzuetaz hitz egiten egia gaur, baina produktuetara ere, baldin joa, eta etiketakera jote baldin manaiz. Eta nik pasabar baldin badet hipermerkatu oso bat bilatzeko, nik nahi dudan euskeraz dagoen hori, ez dut egingo. Ez dut egingo ez nik, eta ez hemen gauden ia inork. Egingo dugu egun batean, bero-bero batean galako, entzut deula Euskal Herria izine ez dakiz erratatu da, eta gaur bai. Gaur dero jongo geha eta jarriko geha seri jo. Baina biharraztu zaigu. Normala bizin behar dugu, bizi geha realitate batean. Dauzkagu 10 minutu eroskoetak egiteko, eta egiten dugu korrika. Orduan, segurezki hor badago eziketa lan bat ere etorkizunera begira egin beharra, baina nik uste behartzearen neurriz etorriko diala. Osea, zuk normaltasunez topatzen baldin badituzu, batzuk euskaraz etiketatu eta beste batzuk, denetik baldin badago, segurezki, eskaintza horren barruan, posibleago izango da, aukera honen alde egingoet. Baina horren ibili behar baldin bada, azkenean ez dugu egiten. Uste, errestu egin behar daula gauza guzti horiek, eta horretarako bidea jarri behar dira. Irakurri dut baieztapen bat, hala dio, krisiaren eragina leuntzen eta merkatu berriak zabaltzen lagunduko duen ezaugarri berezia da euskera. Konforme zaudete honekin, krisia gainditzen lagunduko digu euskerak? Bai. Bai, zergatik. Bai. Nik uste baietz, nik uste, euskerak, baina euskerak lehen nekoik epatzen zuen kalitatearekin batera. Esan nahi dut, guk benetan egiten nahi gehan lan hori ondo eta egunetiko egune hobetzeko gai baldin magea eta hori gaine euskaraz egite baldin magea, nioz ziur nago lagunduko digula. Euskara bakarrik ez gaitu salbatuko zertaztik zeurezki, baina bide horretan, elementu guztia jarrita, lehen esaten nuen bidetik, osea, neurriak hartzen baldin mei joaz, gaina balio erantxe eukiko dugu, guk euskaraz egin dezakegu eta ondo egin dezakegu. Orduan, aldamenekoak ez badu hori egiten, dudarik gabe, irabazteko gehiago daukazuzuk, beste gabe. Baina, orduan, zentzu horretan hartutan nik uste bai lagungarria izan daitekela. Baina, lana ondo egin behar da. Osea, euskeragatik ez gea salbatuko. Nik ere baizkotan nago, behintzat badaudela aldeko arrazoi batzuk, eta gainera ikusten ari garenak, ez? Alde batetik, normalean enpresaren tamaina eta konpromisua aipatu dana, ez? Enpresarekin eta bar, ematen du krisi garaian mantentzeko o eusteko indar gehiago. Enpresa jausten dira, errezago desagertzen eta diren enpresa dira enpresa handiak, nire uste. Baita ere txikiak, baina, konpromisoa dagoenean, igual errezago krisi garai baten mantentzen zara, ez?
Eta bestetik badago dato real bat, nik debarrenatik nator, eta han enpresa asko itxi dira, enpresa industrial asko itxi dira, orain dela urte batzuk kanpoko enpresei saldu ziren enpresak dira, eta enpresa horiek denak itxi egin dira. Ez dakit nork, tailerra o makina herramienta enpresako bat saldu zena aleman batzuei, aleman horrek itxi egin du hemengo enpresa eta mantendu du enplegoa Alemanian. Eta berdin Amerikatik, estatu batuetatik etorri diren enpresa, torlojoak egiten, o beste sektore industrialetaz ari naiz batez ere, zerbitzuetan ez dago hain globalizazio hori, ez da eman hainbeste, baina bai industrian, eta aldiz mantentzen ari diren enpresak dira, bertako jendeak dituen enpresak nora jongo da, esan duen hasieran edo Ronsorek, ez? Irtera, krisiaren irtera, Txinera jutea, o Indiara, o Brasilera, Sao Paulora eta bar, baina normalean hemengoak hemen geratzeko aleginak egiten dute, eta orduan enpresari eta euskeraz egiten duen enpresari usteko pixkat indar gehiago ematen dio, abantai lehiakor, abantai kompetitibo bat, kanpotik hemen ezarri direnei, ikusi ditugu hemen etorri den enpresasko eta alde egin dutena, krisi garaian, eta alde egiten ari direnak. Ez dakit, konparaketa hona da, baina nik ala ikusten dut. Igual gehituko nuke, ez dakit, krisitik ateratze, igual hitza handia da, baina mesede egin diezaioke jakina bertako enpresei, ez? Esan nahi, haian da protekzionismoa sustatzia, baina esan nahi, uste estatu guztiak ari diala egiten eta logika bat baduela olako egoera zailetan ingurukoa kanpokoa utzi eta ingurukora gerturatzen garela, ezta? Edo, gero dago prezioen lehia, ez? Baina, uste, bertakoa lehen este aldera, edo jotzen badegu, bertakoa bultzatzea, bertakoa ere identifikatzeko balio duela euskarak, ezta? Hau da, zer hobe euskaraz ere lan egiten duen enpresa bat jakiteko bertakoa dela. Edo behintzat bertakoei hori gertutasun hori transmititu nahi diena, izan daiteke kanpokoa eta baina bertakoak hori du, beria dula hizkuntza eta erabiliezkeo jakina identifikatua geratzen da bertako gisa, ez. Izan daiteke hori modu bat, nire ustez, bertakoa identifikatu eta bertakoa aukeratzeko, ez da. Oain krisia horrek bakarrik ez dut. Ez badakit ez dut, baina azkenean iruditzen zait, eta ez dakit ondo ulertu dudan, militantziak lagunduko digula honetara. Normalidade horretatik kanpo gaudelako, ez dakit. Baina militantzia, ni ikusten ari naiz, Renaulten iragarkiak uste dira, telebista frantzesean, esaten Frantzian eginak, ari dira Frantzian, ez Renaultenak, baizik, produktu asko ari dira iragartzen Frantzian egina. Osea, militantzia da hori, bertakoaren alde egitea krisi garai batian, ez da? Edo Opelekoak ari dira esaten, Zaragozan egiten dituztela kotxiak, ez? Uste, hori, krisi garaien ezaugarri bat da, lokalizatzea eta bakoitzak esatea, bertan egin, bertan lana sortu, eta hori saltzen dula. Hori ez dakit militantzia, igual Euskal Herrian badago militantziatik, baina baita ere bertakoa laguntzea. Hori mundu osoan ematen da, hemengoa berezia. Estatu batua da merkatu protekzionista, gehien babesten da, bere merkatua, eta hemen gure merkatua babesten danean, ez dakit, gauza arraroak entzun behar dira. Entzun dugu Foru Aldundian ari bezarra egiten duten euskararen alor sozioekonomiko hori indartzeko, baina zer gehiago egin dezakegu? Ez hizkuntzaren normalizaziorako, baizik eta hizkuntzaren erabilerarako lan arloan. Nik uste jakin behar dela euskeraz indaitezkela gauzak, ez? Ez dakit hor krisiakin izten dezula, krisitik ateatzea ez dakit euskera erabilitateako gehan. Nik uste ezinbestekoa dela euskeraz hitz egitea eta euskeraz lan egitea hemen zerbitzu batean nahi balein badezu, ez? Baina, argi dago lan asko daula ere hemendik kanpo eta
eta igual baita beste hizkuntzetan ere lan egin behar dela. Orduan, ez dakit zenbateaino euskera izango dan krisitik atako gaituen gauza importanteena, ez dakit. Baina, bueno, hemen lan egin nahi balin bada behintzat nik uste oso garrantzitsua dela euskera kontutan eukitza. Nik uste batez ere instituzioek egin behar dutela eragingo duten neurri eta erabakiak hartzea. Eta atzo Gipuzkoako Foru Aldundiak iragarrizuna ez izatea hauteskunde kanpainako etxafero bat. Osea, hori izatea linea bat irekitzen dana eta hemendik eta hurrengo urtetan sakontzen dana, ez? Eta horrek batez ere eragingo du. Nik simil bat egingo dut, askotan instituzioetara jote deganean edabidetatikoen gehien ezagutzen duten mundutik, ez? Eta diru laguntzetaz ari ganean, esaten dut, eske diru laguntzen menpe bizizeate. Hombre, zuek euskarazko egunkari batean, korreon edo diario baskon egiten duzuen publizitatea hain egingo bazen dute, ez genuke beharko inongo diru laguntzaik. Berdina da. Hau da, instituzioek benetako neurriak eta benetako eragiletza egingo balute, agian, euskaraz lanean ari diren zerbitzu emaile horiek ez dute izango, geota dependentzia gutxiago izango dute diru laguntzena, merkatuak emango dielako lana. Eta merkatu horretatik bizial izango dielako. Hemen helburua hori da, uste denona. Inork ez du sortzen proiektu bat diru laguntzen menpe bizial izateko. Nahi du, benetan eraginkorra izan eta merkatu horretan funtzionatu. Horretarako oinarri bat behar da, eta oinarri horretan, uste, instituzioek zer esan handia dute. Zer esan handia dute, batez ere eragiletza horretan. Gero dirua behar da, beti behar da dirua, baina horren aurretik dagoela uste, benetan hartu daitezken neurriak eta benetan serio planteatzea. Atzo esan ditugun horiek, gauzatu. Eta hemendik aurrea, Foru Aldundian rekin lan egin nahi duen edo nork, euskarazko zerbitzua eman barko du, bestela ez du lan egingo. Kusiko du zenbat mugituko dan zentzu horretan. Horiek dia, benetan, erabaki traktoreak izan daitezkenak, sektore hau benetan mugitu da. Hori da bidea, beraz, etorkizunari aurre egiteko. Nik uste baietz. Por alusiones. Markatu zidan. Ez, bueno, bat nator eta lehengokoa indartzera dator. Nik lehen esan detena azpimarratu, logikoa ikusi behar dugu euskaraz lan egitea eta zerbitzuak, enpresek, euskaraz ere eskaintzea. Hau da, erretzearen, nik ere paralelismoa eginez, erretzearen inguruko legeak eraginduna ez. Jendeak ematezun iraultza gertatuko zala lege hori ezarri zutenian, eta txintxo jendeak tabako erretzeari utzi dio oro harrez. Edo legia bete du. Ni usteet, legiek eta araudiek dakartena eta horren aplikazioa egiteak dakartena, bueno, ere dutela parte didaktiko bat, ez? Hau da, edo pedagogikoa. Jendearen, sartze zaiola, araudi bat, jarrera edo jarrera berri bat, eta, bueno, hori ere egin behar dela. Ez da bakarra, batzutan, ez dielako legeak ondo hartzen. Bueno, egin beharko dira sensibilizazio bideak, baina usteet ezin duguna da kontraesan betean bizi, eta esan, edo araudi hizkuntzak bi diala ofizialak Euskal Herriko parte honetan, eta gero batean praktikan ezin bizi, edo, bueno, zuei, gertatutakoa, zigor bat jaso euskeraz etiketatzeagatik, edo olako gauzak, ez? Geuk, usteet, hori dugula ardura. Bi hizkuntza ofizialen ofizialtasuna benetazko egin. Hori da okigu. Ni usteet horrekin asko aurreratuko dugula. Sortuko dira zalapartak, atzokoak sortu du zalaparta, baina ni usteet eragindako zalaparta dela, ez? Faltsua, eta guri dagokiguna da, azken finean ere, ari zana Joan Mari esaten. Zintzoak izan, bete eta ez utzi argazki batean hori. Gu lege hori aurre eraman nahi dugu, bete nahi dugu, eta bideo horrekin uste dexente aurreratuko dugula euskaren normalizazioan. Galderarik ez dakazue? Bale, orduan, nik botako dizuet bat ez dakit autobomborako edo gure aleginak guztiz zapuzteko, baina nola ikusi duzue gaurko azoka hau?
Horrelako ekimenak egin behar dira, datorren urtean aurrera jarraitu behar dugu, baliozkoa da. Bueno, nik... Hombre, hemen zaudete eta Bai, galdera lasai zer izango du, ez baina- da? Oso ondo dago. Ez nik aipatu dut, bueno, hasieran komentatu dut, nik pixka motivazio bezala hartzen ditu alalako jardunaldiak, eta, bueno, ni behintzat aprobetxatu dut, ez, estanetan eta ibili naiz, eta kontaktuak eginez, eta nik uste beharrezkoa direla, sektore guztietan egiten dira, no? Alako mintegia, jardunaldiak, ez dakit formato honekin, beste batekin, iraupenarekin, hori ja pixkat ies egiten zaitez, baina ez dakit, makina herramientako jardunaldiak, topaketak eta egiten badira, zergaitik ez sektore honetan, eremu honetan lan egiten dugunen artean. Seguru sortzen direla proiektuak eta badala sendotzeko eta seguru ideia berriak eta ateratzeko. Ez dira aterako 10.000 jardunaldi baten, baina bat beste bai. Ez dakit nor ikusi dut eta zergaitik ez dio proposatzen ari ez dakit zer egitea. Seguru ateratzen direlako gauzak, egin ezazue inkesta bat. Denek dakazue, valorazio horri bat, gero karpetak eskertuko dizugu betetzea. Hemendik ez dakit, 6 hilabetera alako zerbait, gure artean, ibili garen artean, agian, oain dela 6 hilabete egin genuen jardunaldi hartatik, atela da idearen bat, proiektoren bat, zer ez dakit. Ni bai eskotan, nago. Nei harrituit asko ehun enpresa egotea hemen. Ez duen espero hainbeste enpresa guztianik eta egia esan asko postuna horrek eta ezagutu ditut enpresa berrik eta ikusi ditut elkarlanerako bideak irikitzen ari diala eta ni behintzat animatuta nago. Espero dut hurrengo urtetan ere berriz olako gauza bat egotea. Kritika zorrotzak ere egin ditzakezue, Ana peloteoak. Mari? Aduz nago esan danakin. Baina nik kritika handik ez dut egin behar, geopolizia desaltza konberteta hoen denen gana. Ez, baina bromokat partu zita uste bai, uste balioa duela. Balioa hemen aipatzen da noi eta bisibilitatea ematen digulako, proiektu berria sortu daitezkelako guzti honetatik, eta segurazki pixkat hola elkartzeak eta denon berri izateak laguntzen duelako baita ere reafirmatzeko egiten nahi zen lan horretan. Eta hori ere importantea da. Uste eta Euskaldunak gehienetan tokatzen zaigula egurra jasotzea bazter batetik ez bada bestetik. Orduan, gure lan horretan pixkat reafirmatzeko eta bide horretan egiteko hau bezalako saioak guztiz dira baliagarriak eta jarraitu behar den eskarmentu diela. Uste lehenengo izateko gaina hemen bildudan jendea eta bildudan eskarmentua oso positiua eta ondo baloratzeko dela. Guri nola dagokigun hau laguntzea, Eta ditugu behartu ez da zigor. Ez. Baina gu oso gustora ekimen honekin eta intentzioa jarraitzekoa jakina. Hori, eta honen mesedea dalako hain zuzen bisibilizatzea eta herritar guztien aurrian euskarari prestigio soziala ematia, ez da? Hori, uste, ez tegula nahikoa azpimarratzen. Uste, askotan euskara hori geratzen dela soilik alor jakin batzuetara, eta ez, eta harritu iten gara danok, harritzen gara fizikaz, euskaraz, aritzen danean edo ez dakit. Oraindik harritu egiten gara, ez? Beraz, behar dira olako esparruak, eremuak eta olakoak bisibilizatzeko, denok ere ohartzeko ari garela, eta elkarren onduan asko ari garela, eta gutaz ez dakinak jakiteko. Oso ondo, eskerrik asko Lauroi, beste behin galdetuko izue, galderarik ez dakazue? Ez da. Ez? Bale. Orduan hemen txutziko dugu, eskerrik asko Lauroi berriz ere.